Gazte planean, zure etorkizunerako proiektuak ezagutu nahi ditugu, zu eta Euskadiko gazteak lagundu ahal izateko. Ikasketak jarraitzeko informazioaren bila zabiltza? Hizkuntz berri bat ikasi nahi duzu? Beka eta laguntzei buruzko informazioa behar duzu? Behar bada, esperientzia berriak bizitzea nahiago duzu eta Erasmus joan, edo atzerrian praktikak egin. Zure poltsikora egokitzen den alokatzeko pisu baten bila zabiltza, eta oraindik ez dituzu babes ofizialeko etxe bizitzak lortzeko zerbitzuak ezagutzen? Zure ikasketak amaitu berri dituzu, eta zenbat balio duzun erakutsi nahi duzu? Azkenean zure negozioa irekitzera ausartuko zara, eta gure ekintzaileentzako laguntzak lortu nahi dituzu. Gazte planean galdera guzti horiei erantzuna eman nahi diegu, zu bezalako gazteek beren ametsak egi bihurtzeko aukera izan dezaten. Horregatik, World Cafe gazteara gonbidatzen zaitugu, urriaren 10ean arratsaldeko 5etan Bilboko gazteen behatokian. Parte hartu. Zure ametsak, gure erronka. Parte hartu, gazteaukera.euskadi.eus helbidean apuntatuz, edo gazteplana@euskadi.eus posta elektronikora e-mail bat bidaliz.